Astero literatur margo bat ekartzen dugu komatxo artean saiora. Gure gela honetan margo frango bildu dugu da. Literatur jarraitzailez margo hauek ikusteko parada izaten dute. Edo irudikatzeko parada bi. Gaur, berriz ere, margo berri bat ikarri dugu. Ez ezaguna helbide honetan, alaxe du izena margoak, edo kasurako, liburu honen egileak ez, baizik eta itzultzaileak. Horra, itzultzaileak alegia Ramon Etxezarreta. Liburua ezagutzera bazailkin, narraztu dezagun gaurko solastiaren soslaia. Ramon Etxezarreta Urrestian jaio zen 1954 garren urtean, ezkondua eta bizene alabera eta lanbidez itzultzailea, Gipuzkoako Foru Aldundian du bere lanpostua, nahiz eta gaur egun eszedentzian dagoen eta Donostiako udaleko alkateordea da. Gazteago Donostiako kulturatzaileko eta euskararen patronatuko burua da. Itzultzailea, egunkaritan zutabigilea eta idazlea. Hiztegi erotikoa gogoan dugu, diccionario erotiko de euskara klasiko popular, eta Marino Alejarreta 14 aleginetako postenzineko liburu ere bai. Eta hainbat itzulpen lan egindakoa da Ramon Etxezarreta. Guk sarrerako hitzetan aipaturiko ez ezaguna helbide honetan liburuaren karietara gonbidatu dugu Ramon Etxezarreta. Liburuaren egilea Chrisman Taylor Izaki. Tira, kaixo eta ongi etorri, Ramon. Karrikazo. Bueno, agian guretzako eta gure entzulentzako ezoikoa ere bada, baina ni nenonek gogoa baino liburuaren egilea berak hain izkazutan gertatzen baita, ez da lehen aldia esan beharra dago ere. Hola, itzulitako liburu bat ekartzen dugula. Eta horiek ere nola bait, modu batez edo beste osatzen dute euskal literaturaren paisaia, horrela jaten dugu guk, eta gure entzulei ikusi arazten diegu osatzen dutela alako paisai moduko bat gure gela honetan, eta gobidatuari galdetu ere gatuitzen diogu euskal literaturaren paisaia. Nola ikusten du paisai hori Ramon Etxezarreta? Bueno, ustez paisaia sendoa dela, ez? Ziurazki inoiz ezabatu edo borratuko ez den kuadro bat dela. Eta baita ere, egunetik egunera kolore gehiago, kolore ugariago dituena eta kolore definituago dituena ez. Gizarte oso txikia gara, eta ez da oso normala ere gizarte txiki batek literatura sendo bat edukitzea, baina gaur egun euskararen panorametan badago euskal literatura bat, eta literatura gorpuztu eta gauzatu bat, eta bokazio literario bat bai guztiz postergoa dena. Oitu da dugu ere, etortzen den gonbidatuari idazleari galdetzea ea nola ikusten duen bere burua paisaia horretan, nola ikusten du Ramon Etxezarretak bere burua euskal literaturaren paisaia? Literatur zale bezala, esan egin behar da, euskararen desditzen artean, euskarazko literaturaren desditzen artean, itzultzaileok ditxa daukagu, kasik egilearen tratamendua egiten zaigu eta sortzaile lagina bezala tratatuak gara, ez? Zentzu horretan nik, euskaren literatura horren jarraitzaile bezala ikusten dut, prozesu guztietan ikusten dut neure burua, ez? Baina salsa hortan, irakurle bezala ez baldin bada ere, irakurle bezala, itzultzaile bezala ere bai, eta zergatik ez esan, batzutan, nik landu dudan disiplina edo generoa, zutabena eta kazetzaritzakoa izan baldin bada ere, ez da bokazio literariorik gabe egina, sentitzen dut, ez da novela bat, ez da poemario itxi eta osatu bat, baino bai gogo literariokoak askotan behintzat. Bai, ez dago dudarik edo, nire gogoan daukak bintzat, ez dakit,
noiz izango zen, edo iraganean, baina baten bati entzunen niola, zerbaitek eragotzi ziola Ramon Etxezarretari agian jauzi hori ematea, egiteko literario hortatik, bueno, agian liburuan biltzen den egiteko literario eta horretara pasa ez izana, edo zerk. Bueno, ez dakit, alperkeriak seguruena, ez pasa izana, baizik pasatzeko saioa eginez izana, ez? Literatura jende asko uste du inspirazioa dela, baina nik uste dut nagusiki disiplina dela eta sistematizazio zaio ikaragarri bat. Eta nire joera gehiago da lore ibiltzekoa eta gauzak gerokotan ustekoa, ez? Eta beste batzuetan, batekit, alako kompleju bat, edo lotza bat, edo pudore batek, ez? Egiten duzuna, egiteko beste batzuek badaudela pentsatzea, edo beste batzuek gainondo egiten dutenean, zu gerrideko gauzat egitera zertan atera behar duzun pentsatzea, ez dakit. Bueno, erantzuten diguzu, nik uste dut eta desente eta erantzun da. Ez nuke nik, zorkuntza eta itzulpen gintzaua berezia, balako marra lobi bat ez beriztu, baina, azkeneko urtetan Euskarara beste hizkuntzetatik liburu andana, eta liburu asko, ekarri izan dira, itzuli izan dira, egiten dituzu horiek edo nola ikusten duzu produzio hori? Gutxi, neure ez naiz itzulpen konsumitzaileetakoa egia esateko. Pentsatzen dut, alegin handia egin dela, seguruena ez da oso sistematikoa egin den alegina, baina nik uste dut ondo dagoela itzultzaileak eginkizun profesionalez baino gogo literarioz egindako lanak. Nolare bait, norberari gustatzen zaizkigun obrak edo tituluak azkenean gero hizkuntzan ikusi nahi izan ditugu eta eskaini nahi izan ditugu eta zentzu hortan iruditzen zait pitxiaz betetako panorama bat dela eustea itzuli diren obrena eta guztiz erabilgarria batetik, bai funtzio didaktiko bat badu eta utilidadea badu eta guztiz dastagarria bestalde. Bueno, lehenbiziko ataltxo hau osatu aldera, zure zorlaia ere osatu dugu eta horiek ere izpide horrek eman digu izpide galderatxo bat egiteko, hain zuzen ere Donostiako kultura zaindeko eta euskararen patronatuko buruzaren aldetik. Eta enerrikatik ateratako zure zaldi bat, edo elkarrizketa batean paratutako titularra zure alegia. Donostian baldintza hona daude euskara aurrera ateratzeko, baina bakea behar dugu. Agian, hori pasadugun garai honen ondotik, ezein urruna behindik, urbilago edo urrunago algaude. Esaten nuen garaia eguberriak garai alegia, baina urbilago edo urrunago algaude bake delako horretat. Derrigorrez bat eta denbora gehiago iragan, orduan da urbilago egon behar dugu. Ikuspegi kronologiko batetik bezala inoizezko kontua izango da bakea. Eta, nik uste dut egon gintezkeela, baina denbora kontua baino bakea dena, nik uste dut borondate kontua dela eta inork erabakitzea bere lehia politikoa eta dialektika politiko guztia beste metodo batzuekin saiatu behar duela eta gauzatu behar duela. Hori ez dagoen bitartean denbora guztiak altzarrezti joan izango dira. Ez ezaguna elbide honetan, horrelako izenburua dauka ekarri dugun liburua, Chrisman Taylor du egilea liburu honek, eta euskarara ekarri duguna Ramon Etxezarreta eta gurekin dugu, iniz azken honean bildu balin bada gure sintoniara, jakinen gainean egon dagi. Tira, nondik nora liburu hau itzultzeko asmoa, enkarguz, bestela? Bizitzaren kasualitateak ez.
Azte asko bertsioa opari egin zidan periodista katalan batek, ez dakit Julio Medenen pelikula, azken pelikula famatu hori ikusi dut, bai, horra gertzen da, bera, Toni Batista, deitzen den bat, la vanguardian lana egiten dut, bera izan ziren. Liburu kiki poligat, oparituko dizut, gustatuko zaizu eta opari egin zidan, eta behin eta gitan irakurri nuen. Orduan, ofiziotik ere pixkat aldenduta, eta beste inkizun batzuetara emana, eta tamaina ez da barri ditu zitzaidan, neure entretenimendurako behintzat, balitzaken lana izan zitekeela, eta beste helbururi gabe horrexe egin nuen neure zatitupena. Ja, eginean neukanean, argitaletxera zuzendu nintzen, eta orduan zizentatzen beste bati enkargatua, Iban Kalduari enkargatua zeukaten. Berbera? Bai. Eta bilduan azaldu den eta Josu Zabaletaren hau zer dela, baina ez hori. Liburu bera? Bai, Iban Kalduari eta Ibanek hasi eta zeukala eta gutxi aurreratua, eta txanda pozik usten zidala nunbait esan zuen, eta horrelaxe burutu da. Honen aitzakian, bai proposatu niola, bai, tamaina laburreko liburuak, eta nolabait giza balioen zera hori pixkat gazten lagunduko zuten edo gazteentzat irakurri errezekoak izan zitezken liburuak argitaratzeko zail bat egitea, eta hor agertu zen honekin batera agertu da bezala Michel Kienten Les Effroyables Jardins edo lorategi beldurgarriak edo izenburua daraman liburua zoragarria benetan ura ere. Eta horrelaxe, pentsatzen dut egoera norbe ere, egoera animikoak ere asko zera egiten duela, baldintzatzen duela baten eginkizuna, eta, Euskal Herriko egoera esplikatzerakoan norbeak erabiltzen ditu argudio ezberdinak ez da, nik uste argudio asko topiko bilatzen direla, eta topiko bilatzen diren neurrian indarra galtzen dutela, ez edo zen aldetatik ere datuzela. Eta hemen, bi lagunen arteko dialektika, ia ezerezaren gaineko dialektika, eta harreman guztiz normal batzuetatik ondorioztatzen da, beren inguruan edo beren baitan zer gertatzen ari den, eta zentzu horretan adierazgarria egitu zitzaidan, eta oso zanguratzua eta horregatik, pozik egin nuen eta argitaratuko zudanean, pozik nago. Tira, geroxiago ikusiko ditugu hiek, beti errekalatzen dugu liburuaren formatuan, hau, eleberri gisa ekarria da, eta bere horretan ere, berezia, bi lagunen arteko kartelen bidalketa edo lukak egiten horietatik ateratako, eraikitako, eleberri horita. Krisman Taylor dugu hola egilea, baina nolaiteko izen goitia ere bada, Krisman da egilearen abizena, Taylor da bere zenaren izena, eta, gero formatua aipatu dugu, baina esan dezadan horreti ere, begiatzen diogu azalari, jako griska kolorea, eta ekartzen du, bakartza azal baten eta abiei bilatzen den horietako bat, eta azartzen da Martin Schulz, ez daiteginik hori alemanez ezatzen, baina munizeradoa, estatu batuetatik, eta hor azartzen da adrez, ez ezaguna, alegia. Gero, bukatzen da... Paradero desconocido da gazteleraz titula. Eta gero... Eta frantzesez enkoni zeta garrez. Oharra, badago bukaeran, eta berau Charles Douglas Taylorrek idatzia da, eta hau okerretan naiz, gilearen zenea da, eta hoxe. Horiek azaltzen ditugu, badago pasarte bat esan guratzea eta ekarriko dut, posizioa aipatzearen egilea gure ama, hori da Charles Douglas, Portlanden jaiozen, Oregonen, bere gaietako izena kategin Catherine, izan behar baita, Krisman zen, Oregongo Universitatean gradu hartu ondoren, 1924an, San Franciscora joan zen bizitzera eta publizista lanak egin zituen. Tira, hor egiten du. Eta,
Galdera hola pizka formatuan erreperatzen ditugu beti, eleberria edo novela hola izateko berezia, ez? Bai, azkenean karteo bada, eta gutun bidez idatzitako. Uste dut, sortu ez dela eleberri ez dela sortzen, aldizkari baten argitara nondako lana da, eta handik urteetara liburu bezala argitaratzea erabakitakoa, ez? Eta liburua emakume batek sinatzeko gogorra iruditurik, horregatik egiten du izen aldaketa, eta Cresman Taylor izena jartzen dio emakume horrek. Gero liburua bera, mila behatzen dagoita mesortzian uste dut argitaratu zela, eta Alemanian Hitlerrek berak debekatu zuen, eta gero Europa osoan desagertu zen, ia orain dela gutxi arte, orain berriro hizkuntza pilo batera dago itzulia. Eta formatu jatzen duen bezala, gutunak dira, guzti duzun bezala, gutun nahiko laburrak. Bi adizkide, San Franciscon arte galeria bat daukatena, eta bata bere Alemaniara bueltatzen da, eta, bueno, Alemanian korrente politiko berriekiko simpatia, edo ez dakit, korrente politiko berri garrapatu egiten dute, eta lagun horien komunikazioaren eta beren arteko beroaren aldaketa hori ikusten da, eta bitartean zenbait gertakizun txiki, baina guztiz dramatikoak ere badaude. Ez ezaguna elbide honetan, Ramon Etxezarreta egin ari geha, eta emetimeki edo, bueno, horbildo geha liburuaren argumentura, ala ere, bueno, eskatuko nezuke, hola, zintestinguruan agian errepikatzea bada ere idatzia da, antisemitismo baita tarte, eta bi lagunen arteko harremana adikzioen eta olazaltzen da, baina apustera doa, justu, Alemanian indartu doan edo... Claro, guk joera daukagu, ez, gaurtik, literatura mota hau irakurrita denak, eta uste prentzan, liburu aurkeztu zenean ere, bigarren mundu gerratzearen testuinguru horretan kokatzen da, eta hau gerratzea baino 8 urte lehenagoko gertakizunekin dago idatzita, ez, nolare bait, korrente politikoa aurra dikoan bezala. Lehen esan duan bezala, bilagun dira, San Franciscon, bata Alemaniarra da, jatorri judukoa, eta Alemaniara itzultzen da, eta, bueno, elkarri ematen diote negozioen berri gutunez, bilagun hauek ere badaukate, judu honen arreba, inoiz, bere sozioaren Andregai edo maitale izana zela, eta horren azken beltza ere nolabait isladatzen da, ez? Azken beltza, Europako, bai. Eta klabea da, bai, bien arteko harremanetan. Bai, eta Griselek antzerkle izan nahi du, eta bere arrakasta ere badu, baino bere apellidoa mantentzen du, eta azkenean nola dijoan poliziaren gandik iesi, eta nola bukatzen duen hilda, ez? Eta, bueno, gutun horiek azken muturrean iristen direnean, azkenean merkatu tratuak besterik ez dituzte, ez batzuk nortezen ez dira gehiago idatzi, idazterako nizizkidatzu hauek zan, son kasik gutunak iaia telegrafikoak dira, ez? Bihurtzen dira telegrafikoak arriskoa baita. Azkenean mutiko jaio berri Adolf izena jartzera iristen da. Bi personai hauek, Alemanian dagoena da Martin Schulze, hola zama dut, eta bestia estartu batzuetan dagoena da Max Eisenstein edo. Harreman profesionalen atzean, zenbait digu, egoera politiko eragiten du, ez? Eta izugarria da, ze gaitza bihur daiteke bizitza, bueno, une batez interesak bazeuden, bi aspektu nahi dituzte eta nola joan daitezke pikutara, gizarte batean, bueno, arrazoiak arrazoi, bakoitzak arrazoi horiek amaten duelako, egoera batera, ez? Sensibilidade horrek harritu nahu liburuan, ez? Lehen esan dudan bezala guk, gerratean kontestualizatuta ulertzeak kasi gerraka erratzen zaigu, fetxarik edo datarik ez balute kartek, ez? Baina mundu gerratea eta holokaustua baino, 8 urte lehenago detektatu ahal izatea, ez? Kutu hori, eta detekzio horren arabera egile batek hau idaztea, iruditzen zait
badagoela jendea, nolabait, doai premonitoriak dituena, baina doai premonitoriak baino gehiago besteren larruan jartzeko doaia duena, ez? Esaten duenean egileak, nolabait, Kanadan, garai hartan, judu batzuei nola salba ukatzen dien adizkide batzuek, eta zertaraino, erreala izan dituzko, baino, ze fikzio kapazitatea daukan, guretzat gaur, errealitatetik erabat hurbil dagoena, edo erabat erreala iruditzen zaigun novela bat, edo testu literario bat idatzi ahal izateko, ez? Eta hori iruditzen zait, oso importantea dela hori bat, aurre hartzen jakitea egoerarik muturrekoenei. Egoerarik muturrekoena beti da ustekabean etortzen dena, inork espero izaten zuena eta nahi izaten zuena, baina arremedio gabe aluza, joaten gara batzuk, batek bultza, beste bultza. Guretan, zirkustantzia. Bai. Hora, kontari ari ginen, tartean Norbera eta Tizkingurua zirkustantziak, Ortega ikastetek esaten zuen. Bada datu bat ala ere hortara iritsi baino lehen, baina bai, 10 urte hola gertatu zen holokaustua, gertatu baino lehen autore honek ikusten du etortzitekeena eta gero bete egin zen. Baina, bueno, lehen mundu gerra pasarrakoan, nun beltan, gertakari hark Alemanen baitan, alako arantza, handia, utzi zuen, eta, bueno, gero gorpuztu joan zen, gero nazismo izango zena. Ez dut horrekin, ez da guztia hori justifikatu nahi, badirudi hola, ikusten da, haien arteko guturetan, batez ere, maten aldetik. Eta ekarriko du pasarte bat, ekartzen baitio, iristen baitio eskutik bat eta horrela erantzuten dio, ez? Masi, alegia Martinek. Jasun nuen zure dutuna, erantzuna ez da, ez kakozen artean, eta justu eskaera bati laguntzeko, Griselei eta horrela beste, zurezki, Alemanen gandik edo nazien gandik eta laguntzeko ez, eta sentibera egiatara, ez dakizu gizon guztiak ez daudela zure neurrira eginak. Liberal, kakozen artean bezalako kartel polita bat jartzen diezu eta modu jakin batean jardungo dutela itxaran duzu. Baina per zaude, Amerikar liberal bat nahi zela, beraz, Alemaniar agertzare bat nahi. Hor, hain arteko, bueno, agertzaretasuna eta liberaltasunaren arteko, bueno... Bai, hor dago bazirik zuzen duzuna, lehen da biziko mundu berrakea galdu izana ez, eta nuzet beti historia irakurtzen dugula, nahi dugun gerrakeetan igustu dut irabazlerik ez dela egoten, eta historia erreparatzea oso zaila da. Nik uste historia erreparatzeko historian zehar gertatu diren injustiziak gehienak errepara ezinak dira. Eta erreparatzeko modurik honena da orainean momentu hortan bizi denak elkarrekiko elkarbizitza duin bat nola de bait negoziatzea, baina memoria kolektiboaren zama hori edukitzea, hori erreparatu beharra eta bigarren gerrate batera joan beharra nik dut drama mota hau dakar. Alemania naziaren tragedia legia banakakoa eta kolektiboa dizkibatzen du novela honek. Garai eta fenomeno sozialak bakoitza bere aldetik, Alemania naziei diren garaia eta hori lehenago idatzia da. Tira, bi lagun horien harremana gaur egungo gure realitatean gautzi ginitazke, esan dute, ez dut ni parekatu nahi ez gautzia horik ez, baina, gerta daiteke halako ideologia batek, egoera batek, persona, adizkidantza bertan dela ustera. Egoerak parienteak dira, egoera berdina dela esatea injustua izango litzateke, baino prozedimentuak gauza askotan deretsuak dira, ez? Eta Truman Taylorrek obra honen duen biztutea da, esan gabekoa ere hor dagoela, ez? Okerren ere iritsi gintezkela, seguruena okerrena ez zuen imaginatu, Gerrarik ez zuen imaginatu zuen egoera hau eta diskriminazio mota hau, ez? Eta horregatik esaten dut, batzutan, bati bat mazan funtzionatzen dugunean, denok, kuadrilla funtzionatzen dugunean,
banakakoarekin injustuak izateko joera daukagu eta lintzamentuetara, eta noiz martxan jartzen duzunean, noiz bukatuko duzun ez dakizu. Bai, batzutan miraria da, futbol partidu ia gehienetan arbitroa bizirik ateatzea. Adibidez, ez, baina bat astea nahikoa da zera egiteko. Jo lagunazteko harremanak, bueno, urrutiratzeak egon seguru egon direla, eta seguru daudela ere, edo harreman ostuak, edo harreman isilak. Besterik gabe lagun izaten jarraituko dugu, baina honetaz zitzeitearen truke. Zer utzi izu horrela liburuak, ia bukatu aldera tartontan gero beste atal bat banduko du, baina, hola, zer, bueno, onuraren bat baina bera oso erazki bai. Onura, ari marita. Hombre, obra gustatu izitzaidan, eta erabat identifikatu zen ditu izen obrarekin, eta hori neure hizkuntzan jartzea, hori iruditzen zait oinarrizkoa, ez? Pero, ez dakit. Nire gure eskat aldarrikatu, ez? Euskaldun bezala, mundillo ontako persona bezala, eta euskararen munduotan gauzak egin nahi dituen persona bat bezala, ez? Eta gero, jendeak irakurri bezala. Euskidez, formatu azkalar itzen duzunean, bi egunero bi hartzen zidan, bezente zautzen duen, persona bat, espaldin euskeraz badaki, baina ozta hitz egin ez da libura irakurri eta gutuna ere horrek animatuta euskeraz biali dit, eskerrak emanaz, eta... Ofentzia karri dizun. Bai. Espiritu da zan edu, hori panpotza da, hori ja jasotzea ja... Hori ikaragarria da, hori zizuen lana esateko, ez? Eta gainera, aizutan niko, nire euskera hobetzeko eta pixkat, ez nahiz atrebitzen idazten da, eta bueno, pues beste, pare bat liburu euskerazko gomendatuz, ia lortzen deun, beste bat zatea, eta importantea gaina hizkuntza konpartituz, aparte sentimentuak eta zenbait balio konpartitu zenbideo zenea. Hizkuntza ipatu baituzu zure hizkuntzakala, gustora sentituzea, egiteko honetan, zaigot, bueno, garri duzun hizkuntza hortatik ona, eta, en fin. Bai, ez da komplikatua, ez irakurtzeko eta ez da itzultzeko ere, ez zen komplikatua. Batzuetan, sinpletasun horrek bildurra ematen du, hitzen konfiziora gehiago jo behar duzu, zirkunlukioz edo beste rekurso batzuekin berdina esatera baino, zentzu hortan arriskutsua zen, baino gure hizkuntzan nahiko erreferatu ditekeen zerazan testua da. Batzuetan, fideltasuna, originalekiko fideltasuna izateagatik, agian euskera noiz sakrifikatua dago, baina oro har pentsatzen dut irentzeko moduko erraitzeamar irentzeko testua dela. Da, bai, bueno, agian segi genezake, baina segituko dugu zudaki beste horregantzean, hemen denbora batera beste bat edo ikarriko diguzulako, ala bedi, artean eta aurrengo atalera zubi gizara musika ekartzen dugu, bueno, gure gonbidatuak ekartzen du, eta zuzer horrek zekarri diguzula. Nire doak hitz ditut musika kontutan, eta musikan hitz dun musiken zale naiz, eta profadoak, eta tangoak, eta asko gustatzen zaizkit, eta orain dela gutxi, oso ezagun ezen behar du Argentinan, baina nire orain dela gutxi jakin dudan Roberto Goyeneche, apellido, abizen euskalduna du, haren bi tango ekarri ditut. Ez dakit seguru biak tangoak diren, eta bata da balada para un loco, oso politia ditzen zait. Ramon Zaizar Vitoria Donostian, jaiotzen 1954an, euskal literaturako idazle beteranoetako da. Euskal nobelisten artean goi gradua erditzia. Duela 35 urte plazaratu zuen bere lehen edaiberria, egunero azten delako. Eta 2000 urtean, euskal literatur saria irabazituen, Gorde Nazazu lurtean, novela edo liburuarekin. Bien bitartean, literatur lan esangurotsuak kaleratu ditu. Ala nola, El Metro, Amaika Pauso, Biok bi, Gerrako Kronika,
aberriaren alde eta kontra, saioa berau. Gorden Azazul urtean barnean, gudari zarraren gerra galdua, resultiren obsesio lobi bi bildu zituen, eta berriki, joan den urtean, kaldizkiren tradizioa, izeneko liburua kaleratu zuen, gazte zuzendua. Sari ugari ere, jaso ditu, Ramon Cesar Vitoriak, laugarren Ricardo Arregi kazetaritza saria, Eusko Jaurlaritzaren lehen sustatu saria, eta kritika saria 3 aldiz ere irabazi dituen. Eta esan bezala literatura, Euskadi literatura saria ere irabazi zuen. Gero, Ramon Cesar Vitoria, ez aspaldi, pare bat hilabete, ekarri genuen, edo izan genuen gurekin kandizkiren tradizioaren liburu izkide. Horra, gure gaurko idazle biografiatua. Eta Ramon batek, ziste Ramon ekarri dugu, eta horiko galdera, zergatik Ramon Cesar Vitoria, Ramon. Bueno, pentsatzeko denborarik ez ez izan, ez hartu eta... Bakarra bat, ekarri da. Ramon, oso idazle maitea dut eta, uraxe indut aukera nahi idazleen bidezgarri egitzen zait. Ederki, gaina, lagun ere, esateko gautela, espaldi gintzate... beti ere hori erantzun data testuen bat ekartzen diogu edo kasuntan ekarri diguzu eta eskatzen ditugu. Ekarri dudan testua ez da bere literatur obretan dagoena, baino komentatzen genuen liburuaren giro beretsuko behintzat lotura baduela eta lagun liburu dendak izaten zituen erasoak zituela eta itxi eta berria irekitzeko zenbait jendek egin zuen bilkura baten irekitzearen ospatzeko bilkura horretan Ramonek irakurri zuen testu labur bat ekarri dut. Oso ongi jarriko dugu gure sintonia eta enekin egin zen. Batek ez du. Gure konstituzio plaza ez da Rebel Plaz eta batek ez du liburuak eta azkartasuna lotuko dituzkeen metafora loratuak egiteko kontsolamendurik ere. Esan dezake bai, Heinrich Heinek bezala, liburuak erretzen diren tokian gizakiak ere erre egiten direla edo Günter Graffek Nobel saria jasotzerakoan bezala liburuak erretzen diren herritik nator esateko moduan nengoke neroni ere. Baina ez nuke aditzera mango gure egoera bereziki arrunta eta miserablea egiten duena. Konstituzio plaza ez da Rebel Plaz. Gure liburu errezaile gureak ez ikustelako han 1923an naziek bezala erregaiak aukeratu. Berdizitzaien aresti edo bre, zilardegi edo zuei, Mirande edo Freud. Lagun nahi zuten kaltetu eta berdin erasoko zuketen ultramarino denga edo farmazia izan hori. Donostian, nire kideeko edonor beharko luke jakin zergatik den laguni eraso egiteko tema. Zuetako asko badakizue behintzat. Ni bezala sartuko zinatuelako noizbait, kanpoko atetik eskuinera gortinak estalidiko txokora, non Maria Teresa Castelloek justizia debekatuak eskaintzen zituen. Baitutako liburuen ondarrak, importazio debekatuak, idazle eragotziak. Librero duin edo idazle duin, editore duin izatea bezala, latza gertatu zitekeen garaian. Gara ilunagikan, gizon eta emakumetzen baitek, bisik, beren ofizio horiei eman zieten zentzu etikoaren kontura, apaintzen dituzte beren buruak, oraingo askoz merezi ez duketen duintasunez. Baina tira, beste kontu bat izateke hori. Gogoan izango duzue, Aresti Ilurren lagunek azaldu zuen erakuslegia. Arrizko herri hau eta herri aurrez beteak. Rafa Ruiz Galerdik aproposo azkarako egin ziren erretratu ezaguna zapaindua. Laguneko erakuslegia, hainbat alditan Maria Teresa Castelloen eta Ignacio Latierroren borondatez pertsianak eskalia, diktadura zalatzeko, eta kileen bizitzeko eskubidea aldarrikatzeko.
iketeak, osatzea, arriskugarriago zenean, bakarra edo bila bakarra 5, ikararen zama humiliaturiko alderdi zaharrean. Zuek ere, ni bezala, egunero gustatzen zarete Donostiako kaleetan, frankismoaren garaian, alabearrez, zilegi den beldurra medio edo, besterik gabe, beren pentsamoldeak hartara eramaten zituelako, erakusleioetan, erregimenarentzat, legionekoak ziren liburuak jartzen zituzten liburu saltzaileak. Formación del Espíritu Nacional irakasten zuten irakasleak, kondoirik saltzen ez zuten botikariak, eta oso bideriko, ez nuten nahi batez ere horiek, ezkiulesterik, kafea distatzen bere gorputzak libre nahi dut, baina zergatik lagunekoak ez. Tematiak direlako, zetaziak beren eta gu guztion eskubideen defentzan. Ez dutelako etzi, behin eta berriz eta mila modutara ohartaraziak izan diren arren. Ez dutelako bururik makurtzen, eta askatasunaren aldeko, kulturaren aldeko borrokan, landuriko iragan garbi baten jabe izateak, egun demokrata eta bertale titulat zartizteko eskubidearekin sentitzen diren asko ez bezala, edo nori begietara zuzen begiratu diezaietelako. Jose Ramon Recalde kasu pistola eskuan hiltzera doakionari ere. Ni ez nago erabat posei bat. Gustatuko lizeirak ezatea Donostiako hiriak duela 1 urte bezala, lagunek ere alderdi zaharrean kabitzen ez, eta Kortazarren zabalgunean handitzeko leku bila hartu duela egoitza berria. Nik bezain ongidekizu ordea, ez dela egia, eta konstituzio plazan, zauri ireki bat izango dela betirako lagun zaharraren oroimena. Hala ere, irmotasun demokratikoaren ahalmenaren ondorio da bera. Han bilduko gara zaharrean bezala, era desberdin askotara pentsatzen dugun hiritarrok, eta erosiko dugun liburu bakoitza, askatasunaren alde emaniko boza izango da. Zorionak eta eskerrik asko laguneko lagunei, zanaz bukatzen zuen. Ederki, entzun dugu Ramon Zaizar Victoriak idatitako testua, nizkoa da testua, hola gogandataia pare bat urte edo? Oskarri jontan, pare bat urte. Eta... Biokutari egun, gano ditu. Ja. Bueno, esateko nuen, ez dakit arrezkero berriz ere gertatute den, baina ez da dira gerta, ez? Eta horrekin txe bukatzen dugu, gustora asko, ez bukatu, baizik eta gustora asko garelako, beste kantu baten bidez, agurtuko zaituko Ramon, eskerrak emanez, nola ez, eta aurkeztu duzu kantua, hor nik lehen pagaritako eta bian zuzen horrek badakatu gogoan. Lehen garrezlari berdina eta desenkuentro du izan du. Bueno, desenkuentro gara honetan lehin batetan, ea topagune bihurtzen dugun eta esan bezala. Bukaera du honek zoragarria. Ni el tiro del final te va a salir rescatetazo. Dejastre bizitza eta ekaizu bateako ez da azken orduko tiroa ere. Erek Ramon, beste bat erdi. Beste bat erdi.